aurtengo grebak presentzia oso handia eduki behar dabela Euskal Herri guztian eta Eibarren bebai. Eta horregaitzikan uste dugula Eibarren bebai azaroako 30 aurten greba egun bat izan behar dela eta ez ospatzeko egun bat. Guk saiatu gara mahai gaineratzen ze garrantzitsua zen guretzat greba hau, ez bakarrik greba asanblada bezala, uste dugulako gizarte bezala erronka bateri heldu behar diogula, eta hau ez dugula itzen greba asanbladakoak, hau izan behar dela gizarte zabalen erronka bat, eta saiatu gara udalari eta ja propioki alkateari hori trasladatzen, baina ikusi dugu udaletikan ez dugula inungo erantzunik, ez dugula inungo apoiorik auki, ez dugula aukiko inungo apoiorik, eta ez diotela eman inolako zentralidaderik greba feminista orokorrari. Guk larun batean ospatu nahi ditugula San Andresak, eta ez ostegunean, kalendarioak esaten da bezala. Oin arte pentsautako puntuak, gure Eibarko greba egun berezi honetarako. Egitaraua hasten da zumba eta gozari batekin, kafe tertuliari bebai tarte bat nahi genetzan, bai gune bat egoteko eta elkartzeko eta konpartitzeko azkenean egun hori ekintza bat eta bestean artean, bakoitzak onduen etortzen jakon edo aldaben moduan, baina gogo eta eitzeko edo berba eitzeko espazio bebai nahiko genduan izatea, eta azkenean hori aldarrikapen horiek ez izatea momentu puntual bakoitzean ekintza bakoitzakin ikusarazten den zerbait, baizik eta egunean zehar bai eukitzea espazio bat herrian bebai fizikoki.